Orain da momentua aurrera egiteko. Orain da Euskal Lurraldeetako estatus politikoa berritu eta erabakitzeko ahalmen handiagoa lortzeko unea. Euskal Herriko gehiengo zabal baten uste sendoa da eta ez gurea bakarrik. Libre izan nahi duen herri bat garela ikustarazi behar diogu munduari. Goazen elkartzera, ekainaren 7an Bilboko kaleetan. Une politiko honetan, burujabetzaren auziari heldu beharra gogoeta partekatua da Euskal Herriko eragileen aldetik. Euskal Herriak ahots eta ikuspegi propioa behar du. Herri gisa aitortza izatea eta erabakitzeko eskubidea erabiltzea ezinbesteko baliabideak dira. Herri bat gara eta Euskal Lurraldeen arteko kohesioa eta lankidetza sendotu behar ditugu. Herri gisa ditugun erronkei hobeto erantzuteko eta gure lurra, hizkuntza eta kultura behar bezala zaindu eta defendatzeko. Horregatik, uste dugu orain dela momentua aurrera egiteko Euskal Herria egituratzeko norabidean. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da. Baionako mugaz gaindiko topaketan, parte hartu zuten agintari eta ordezkari politikoak gonbidatu nahi ditugu gaur, ekainaren 7an izango den herri libre bat Euskal Herriak erabaki mobilizazioan parte hartzera. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, aleginak batu behar ditugu eta eragileek, erakundeek eta herritarrok batera bultzatu behar dugu, baita kalean ere. Denon aleginari esker lortuko dugu ekainaren 7an ziklo politiko berri baten hasiera irudikatuko duen mobilizazioa gauzatzea. Eskerrik asko.